Lezamako ziklokross zirkuito honetan, nola junda? Eskerrik asko, oso ondo, lehenengo biratik ja topera irten naiz, indartsua topau naiz eta, bueno, gero aurrera. Lehenengo zatian tarte ireki duzu, baina gero ikusten ditu, pixka kosta eta zinala tarte hori eusteko, bazenekien bigarrena eta hirugarrena odei eta odei gero estorbilago zegoela. Bai, a ber, korredore indartsuak dira eta baina, bueno, nire helburua ja zen tartetxo hori mantentzia eta falloak ez itxia. Denboraldia oso ondo doa, ez? Bai, oso pozik, 4 garaipenak, bueno, gaur 5. eta ezin da gehiago eskatu. Zorionak. Eskerrik asko.